Josa Barandiaran eta Adrian Zelaia hemen zaudete eta gabor, baditugu hainbat kontu zuekin hitz egiteko ere. Bada kontu bat gainera Martxelo Otamendik gaur mahai gainera ekarriko duena eta zuek hausnarketa ere egin dezuena, baina kontzertu ekonomikoaren inguruan ere bi hitz bai. A ber, teorian, kupoaren araupena aldatzea esaten dugunean, bueno, teorian posible dela aldaketa tekniko bat ez hitz egitea. Claro, kupoa... Kontzertua mantenduta. Teorian, teorian. Kupoa zehaztea oso gauza komplejoa da, teknikoki oso komplejoa da, teorian egin lehik ez aldaketa batzuk, haunartu lehik ez aldaketa batzuk, pues igual, kalkulo hori errazteko, teorian. Baina, claro, praktikan momentu honetan komentario horiek egiten badire, ez da aldaketa teknikoak egiteko, baizik eta neurri baten behintzat, kupoaren konzeptua eta zuk esan duzun moduan hartu ez diren kompetentzian parte hartzea lotura hori nolabait apurtzea. Eta, klaro, hori apurtzen bada ez da apurtzen bakarrik kuporen oinarria, apurtzen da kontzertuaren oinarria. Hori da, klaro, mai gainean dagoena, neurri batean. Problema da, nik uste dut, eta hori igual guri artean ez da oso normal esatea, baina nik ulertzen dut, kontzertuaren konzeptua zalantzetan jartzea estatuaren logikatik. Esan gura dut, kontzertuaren logika ez da ohiko estatu baten logika, da gura duzue, edo estatu independiente baten logika, edo estatu konfederal baten logika. Orduan, zu estatu baten logika kartesianotik abiatzen bazara, zeniz, bueno, pues danok ipintzen dugu rekursoak gure artean, eta danon artean erabakitzen dugu nor zer geratzen da norren eskuetan. Espainiaren logikan ulertzen duzu... Eta horrezeagatik esaten dabe, pues guk onartze ordaintzen duguna, ordaindu beharko genduke baino gutxiago, eta konzeptu horiek logika horretatik abiatzen dire. Na, klaro, guk abiatzen gara beste logiko historiko batetik. Aldo horretan, arlo fiskalean nahi baduzu, estatu independiente bat balitz moduan, eza? Eta hori lotzen da neurri baten oin amabosturte esan genduenarekin Kataluniari buruz, eza? Karo, zuk, segun zelan zetitzen zara, zetitzen bazara komunidade zabalago baten parte, pues igual logiko ikusten dozu, ez dakizen nolako transferentzia ekonomikoak egotea batzuk eta bestean artean. Baina neurri baten ez bazara sentirtzen komunitate horren parte, ezke, peseta bat ordaintzia bai, kostatzen jatzu, eta pesatu zergatik. Eta konzeptu psikologiko eta konzeptu historiko horiek oso lotuta dagoz ez da bai donek. Joseba? Bai, bat nator, azkenean Espainiako ikuspegiak zalantzan jartzen duena alde bikotasuna da. Osa, bi berdinen arteko negoziak eta edo paktu, kontzertu, konzeptu hori bera, ez? Egia da orain, teknikoki desadostasuna oso handia bilakatu dela, 1.000 milioi euroren bultan ari gara, Jaurlaritzaren urteko aurrekontuaren 110 izan daitekena, ez da, diru asko da jokoan dagoena, baina haratago, eta bai Ciudadanosek, eta Josunek esan du, ez? Berdinkeria, ez? Nik uste dut, espainiar ikuspuntutik, da, personako sos kopuru berbera eduki behar dute estatu honetako kide guztiek. Eta hori esate baterako Europan ez da horrelako logikarik planteatzen. Inork ez du esaten, batasun bat egingo dugu, Europar bakoitzeko sos berberak eduki ditzagun gastagarri. Eta ariz Espainian, bai, Espainian diskursoa hortik doa, eta bai Nafarroak eta bai autonomia erkidegoak zer galdu asko daukate, eina hondi batean Katalunian piztu den sestra horren ari da. Nafarroan egin duzu eguna, oraintxe galetuko dizut aingo zenbait konturen berri, zuk zerbait erantzen egiten duen eguzki? Bai, argi dagona da, kontzertu ekonomikoa bera ikutu egiten badute modu nabarmenean, hor marra gorri bat gaindituko lukete, eta hor arriskatzen dute, ordura arte bide autonomistaren aldekoak diren sektoreak berezeki PNV-en, agian ere, beste logika batean sartu daitezen, eta arriskoa izan daiteke bigarren frente bat irikitzearen, politikoki diot. Katalunian badukate frente bat irikia, baina benetan modu nabarmenean ikutuko bat lukete ez solik Gernikako estatutua, baizik eta kontzertu ekonomikoa ere, hori PNV-ko sektore baten zat, hori da, eta uste dut, diskursoak esan nahi bat balin badauka hori dala, alegia hori ez ikutu, zeren hori modu nabarmenean ikutzen baduzute, guk ez gera atxikituak sentitzen eta guk gure erabakiak eta gure bidea jarraitu dezakegu. Eta politikan lehen esan duzuan bezala... Beste aldeak hautsiko lukelako. Hori da, modu unilateralean eta inungo adostasunik gabe. Estatu Espainiarra oso torpea da. Ze azken batean Katalunian gertatu denaren azkeneko laburtetako historia birpasatzen badugu, katalanek estatutu bat adostu zuten, boskatu zuten, eta A izan zen moztu zuena estatua.
eta orain Rajoyk esaten du estatutu horri buruz hitz egin nahi duela katalanek. Behera nungo hau den, ez da? Nafarroan izan zarela, eta entzun zaitut irratian, Joseba Barandiaran, Nafarroa zertan den kontatzen, eta zertan da Nafarroa aurreikuspen, baikor txamarra entzun dizut, Volkswagen aparte utziko dugu eta Volkswagen erantziko dugu ondoren iragarpen horri. Bai, bueno, ikuspuntua jarri eta 2016ko bukaeran, ba, kalkulatzen dugu bi urtean, ba, 13.000 lanpostu irabaziko dituela, ez? Ia, urtero iaia 100-200 azkunde bat izango duela Nafarroak, bueno, batipat kanpotik ere aldeko faktore asko dituelako, autonomia arkidegoa bezala, bai euroa, bai interestasa bajuak, bai petrolio merkea, ez? Hori da nolabait epe laburreko ikuspuntutik azpimarratuko genukena. Gauzak hobeto joan litzezke, baina ondo xamar doaz. Oraindik ere 2016 bukaeran izango ditu, ba, krisi aurretik zituen baino 35.000 lanpostu gutxiago. Beraz horrek ematen du neurria oraindik ere, ba, krisiaren ondoriak korri izan badirela, ez? Badirela eta larriak direla, ze 35.000. Bai, eta gero bestalde, ba, epe luzeko langabetuetan ere ikusten da, ba, hor badagoela populazioaren zati handi xamar bat, bi urtez gora langabezian dagoena, eta horrek gero lan merkatuan txertatzeko garaian, ba, bereziki zailtasunak dituen jendea dagoela, ez? Eta horrek errenta banaketan, eta bueno, ba, zer egin dituen bistakoa da, ez? Baina panorama gutxi gora bera baikor horren barruan, ba, egia da, badaudela, ba, duela zenbait hilabete, baino ilun gehiago, ez, argi iunetan, eta Volkswagen izan liteke. Volkswagen horietako bata, hasiera batean eskandalu guztiak leher egin zuenean, bueno, ba, Iruñeko Volkswagenari begira nolabaiteko mezu lasaigarria iragarri zuten, baina ondoren eta azken orduotan etorri dira, ba, bueno, Europako guztietan nolabaiteko berrazterketa eta berrikusketa bat egin beharko dutela dioten mezuak ere, eta horrek bai eragin handia izan dezake Nafarroako gertuko etorkizune ekonomikoan. Bai, ba, zuzenean kotizatzeien ia 102 Volkswagenek jartzen ditu Nafarroan. Hori biderkatu diteke bi edo hiru bider inguruan izan dezaken eragina. Automobilgintza da Nafarroako esportazioen 140, ez? Eta Volkswagen ez da sekula, seguro asko, duela hilabete zen enpresa berbera izango. Non amaituko duen esaterik ez dago akaso gaur egun, baina garbi dago, bueno, eskandalu handi xamar bat piztu zaiola, iruzur bat dagoela tartean, ez da akats bat izan, bezik eta propio egindako gezur bat dagoela horren atzean, horrek bueno, ikaragarrizko eraginak izan ditzake enpresarengan, markarengan eta bar, eta orduan zaila da pentsatzea, ba, iragarrita zeuden inbertsio guztiak egingo direnik. Ez baita gazteri ikusirik duela hilabeteko Volkswagenek gaur egunekoarekin, ez? Orduan hori zalantza iturri bada Nafarroarentzat. Egia esan, harrituta utzi gaitu eskandaloak, hein beste inguru giroa zaintzen zuten Volkswagenetik zer nolako bueno, iruzurra egin duten. Bai, oso horrigarria. Niretzat oso kezkagarria izan dire presidente berriaren adierazpenak. Ze, bueno, hori neurri batean ulergarria da. Aurreko presidente zaharra, aurreko presidentea, nolabait bere gestioa babestu nahian, eta ondorioak motelduz bere adierazpenetan, eta berria datorrean alderantziz dena garbitu nahian. Baina nik uste oso adierazpen beldurgarriak egiten ari direla, ondino ez dakigu ondorioak noraino aiatuko diren, ez bakarriz Volkswagenen, eta horrar, horosue Alemaniako industrian, bebai, horrar. Nik hori izan behar nuen, ez? Inbertsio, ja gaur esan du, gaur edo atzo esan zuen presidente berriak, inbertsioak rebisatu behar zituzela, ez da? Berri guztiak berraztertuko direla. Hori da, eta horrein dela ez horren beste, ospatzen zan Volkswagenen Nafarroako plantaren urte hurrena, ez da? Nik irratian entzun nuen oso elkarrezketa hola polita, eta bazegoen aurreikusita, bueno, ba, seguraski zabalkunde bat, eta hor... Bi albisteak bata bestaren atzatik etorri ziren, zabalkundearena eta iruzurrarena bata bestaren atzatik. Hori da, hor dun, bueno, hor sortzen dira zalantzak eta galderak, ez? Eta azkenean, bueno, Josebak emandako datuekin hori kezka iturri importante bada. Bai, eguzki. Bai, zene, Volkswagenen kasuan, badaude alde batetik elegite judizialak jarriak izan direnak, bai, lehengo Volkswageneko buruaren kontra, baita hainbat partikular modu individualen kolektiboan elegiteak jartzen, baina horrez gain, estatu batuetako estatuak eta bertako judikaturak izugarrizko zigor ekonomikoa jartzeko asmoa dauka Volkswageni,
horri gehitzen badiogu irudiak jasan duen kaltea, eta hori denboran ikusiko da zer nolako ondorioa dauzkan, gehi Estatu Batuetako merkatua itxia zaiola diesel daukaten motorei Volkswagenen kasuan, eta eskandaloak ez duela ikutzen bakarrik Volkswagen, baizik eta Volkswagen talde guztia, Audi eta gainontzeko konstruktorak ere ikutzen dituela, horrek izugarrizko eraginak eduki ditzazke. Eta argi dagoena da, Nafarroan dagoen arazoa da, Volkswagenek suposatzen duela Nafarroko PIB-aren 4-5%-aren artean. 8.400 lanpostu lotu daudela, eta Nafarroko esportazio guztien 20%-a Volkswagenek berak bermatzen duela. Orduan, Nafarroaren arazoa da izugarrizko menpekotasuna daukala konstruktora horri, eta orduan munduan zehar berekin zerikusia ez daukaten edozein gertakizunek, erabakik edo eskandalok izugarrizko eragina eduki dezaketela. Eta areta gehiago inbertsio guztiak ikusiko dituztela esan duten da, ze bueno, agian batzuk pentsatzen ez daketen horre guztiak eragina izango zuela, baina berai ikutu gabe, baina orain mezua beste bada, ez? Bai, gauza txikia adierazgarri bat aipatzeagatik, anekdotikoa, ez? Volkswageneko zorra baliagarria zen bankuentzat, Europako Banku Zentralan dirua lortzeko, likidezia oso merke lortzeko, baina hau gertatu denez geroztik, ba, Europako Banku Zentralak kendu egin du Volkswagenen zorra zerrenda hortatik. Horrek esan nahi du Volkswagenentzako ba finantziazio kostuak gora egingo dutela, bursan ere askoz balio txikiagoa dauka, eta horrek ahalmena ere automatikoki kendu egiten dio. Lehengo inbertsio berberak ezin ditu aurrera. Azken kontu bat Nafarroari begira, elak salatu duena hain zuzen ere, Nafarroako gobernuak UGT eta Komisiones Obrerasi zuzenean ordaintzen zizkiela zenbait liberatu. Uxio Barkosek dagoeneko esan du ikerketa zabalduko duela horren inguruan. Bai, bueno, Komisionesek ukatu egin du, ezta, baina bueno, neurria ematen du, ez? Salaketa egiterako puntura iritsi denerako, ba pentsatzekoa da, zantzu batzuk badaudela. Benetan, harrigarria da ikustea zenbateraino, erkidego txiki batean gertatu litezken nolako interes konibentzia horiek, ez, eta bai bertako patronalarekin eta sindikatuekin bai egonda horrelako lankidetza, esango dut, oso estu bat, ez, akaso, estutasun hortan mamarra batzuk bain ditzen dituen. Bai, gauza jakina esan, nik uste dut sindikatu egin aldeko laguntzak Nafarroko gobernutik handiak zirela, harrigarria izan da, horren lotura zuzena topatzea soldata konkretu batzukin, ez? Laguntza horiek eta soldata konkretu batzuk, hori oso gauza deigarria benetan. Nik uste dut gauza horiek positibizatu behar direla, ez da? Esan gura dut, ez da kasu bakar bat, eta nolabait gube bai konturatzeko zen punturaino, gau sorte bat ditugun sindikatuekin. Etengabe kritikatzen ditugula, baina seriotasunaren aldetik eta zintzotasunaren aldetik oso gauza nabarmena da, zelako diferentzia, zelako tartea dagoen gure sindikatuak eta beste sindikatuen artean. Nik uste dut hori azpimarratu behar dut. Azpimarratu eta geratzen da, Uxio Barkosek esan da bezala irekiko du ikerketa bat zabalduko dela esan du. Martxelo Otamendi entzungo dugu. Martxelo Otamendik gaur hausnarketa egin du Pello Gibelalde adegiko presidenteak egindako adierazpen polemikoen inguruan. Martxelo Otamendi berriako zuzendaria. Belaunaldi arteko jarrera supremacista batetik bakarrik ulertu litezke, ulertzen zaila izan arren adegiko Gibelaldek esandako hitzak gazten inguruan. Nola saliteke nahi duten guztia ematen dietela familietan. Familia asko daude, familiaren txateren nekez iristen direnak hilaren bukarara. Eta familia askotan gazte oso gutxi ematen diote, oinarrizkoak kenduta. Gazte asko daude ez dakotenak ezte buruan, 10 € bere lagunekin kalera ateratzeko, edo bueltat emateko, edo haien gustoko gaztuak egiteko. Egunkari bateko radazion gaude. Radazionetara urte erotortzen dira gazteak udaran bekario lanitea eta bakero baita ere neguan. Gazte horiek etortzen dira lanerako gogorekin. Kazetaritza ikasi dute ikasten ari dira. Eta lanerako gogo handia daukate. Urteate pasatzu dute gurekin, oso gustora duten dira gurekin. Eta gustora zaituko lukete gurekin lana nahi dutelako. Gazte hauek daukaten arazoa da, ez daukatela lanik. Eta gurekin urteate pasatakero langabizira joango dela segurazki. Nola esan liteke gazte hauen gatik ez dutela lanik egin nahi. Hori, Martxelo Otamendik gaur utzen nahi izan dugun hausnarketa, eta zuek ere hausnartu duzue, Adrian, hitz horien inguruan, eta agian hitz horietatik eta persona konkretutik pixka bat urrunduta, baina egin dezuen hausnarketa, ez da?
Bai, bueno, gauza bada, a ber, ekintzailetzaren inguruan edo prestakuntzaren inguruan egin daitezkeen hausnarketak komentatuz edo baloratuz Peio Gibelaldek egindako adierazpenak. Baina nik uste dut beste hausnarketa bat sakonago bat egin beharko litzakela enpresarien irudiaren aldetik. Hain zuzen hori ekintzailetzaren kontzeptuarekin lotuta dagoelako. Hau da, oso importantea da ekintzailetza edo emprendizaje sustatzeko, ba, enpresariek irudi on bat eukitzea gizartean. Ja, claro, enpresari irudi on bat eukitzeko oso importantea da, ez bakarrik gizarteak, eurak be, enpresariak be, konstiente izatea, enpresario izateko importante ez dela bakarrik dirua. Diruaz arduratzen, bakarrik arduratzen da enpresario bat, enpresario txar bat da. Eta langilekin antzeko zehozare esan daiteke. Dirutik aparte, beste botako motivazioak, gauzak egiteko, gauza interesgarriak egiteko motivazioa, motivazio soziala, balorazio soziala, hori dana oso importantea da. Eta orduan, enpresarien irudia zaintzea oso importantea da. Eta klaro, mezu hauetan transmititu dana justo kontrakoa izan da. Orduan, nik uste dut oso importantea da kontzeptu horiek lan hauek guztiak lantzea, baina, mesedez, horrelako harinkeriekin ez. Goazen gauzak serio aztertzen, enpresarioak zer ematen duen eta zer ez duen ematen eta zein da bere funtzinoa gizartean eta horren arabera ez da baita serioak gauzatzen albada. Baina horrelako harinkerietan jarri. Zeren ondorio iruditzen zaizu direla Gibelalderen hitzak? Hombre, entzunda, bideoak entzunda nik esango nuke improvisazioaren kontua dela. Ze, klaro, egindako paperetan horrelako gauzak ez dira horrelana esaten. Egindako paperetan, egindako dokumentoetan, lehen aipatzen zen, ez dakit, ekintzailetzan inguran. Lehen aipatzen zen, ekintzaile gehiago ez egoteko arrazoia eta zala. Hori hainbeste diburtetan esan da. Gero, enpresaren irudi soziala, eta hori oso importantea da, ziur asko. Horain, ez batez bestea, goze falta dela. Nik uste dut hori dala momentu batean botatako gauza bat, eta hori berez adierazten dauz zeo zer txartu da bilela gure enpresaien gure elkartetan. Martxelo kondo deskribatu duela, belaunaldi arteko jarrera supremazista esan duenean, nik uste gaur ez dagoela orain urte batzuk zegoena, baina ekintzailetza gutxiago, eta ikusi besterik ez dago, Martxelok esan du bekadunak egutzen dituzela urtero, enfin, nik unibertsitatean egia da oso segmentatuak, eta gure Deustuko unibertsitateko zen gazteak ez direla gazteen errepresentazio bat izango, baina ikusten ditut, eta dago denetatik toki guztietan bezala, badaude lana egiten dutenak, bere karrera pagatzeko, ondoren proiektuak egiten dituztenak, eta nik uste dut ezin degula esan arau orokor bezala, gazteak ez direnik juten kanpora, ez dutenik bidaiatzen, ez dutenik benetan ekimen bat hartzen, eta uste dut ados nago Adrianekin hori improvisazio baten ondorio izan dela, eta enuke pentsatu nahi benetan gure enpresarioen elkartea, gainera orokorrean eta Gipuzkoako kasuan, gehienak enpresa ertain eta txikiak izanik. Familia enpresa asko. Bai, eta benetan oso gertuko izaera daukatenak, pentsakera hori partekatzen duten, nik esango nuke ezetz, eta uste dut funtsezkoa dela gerturatze hori beste modu batekoa izatea, eta benetan ulertzea gaur egungo arazoa ez dela ekintzailetza falta, baizik eta segurazki aukera falta behin graduko ikasketak edo lanbide heziketako ikasketa daudenean, beste bide batzuk ireki behar direla. Bai, Euski. Bai, diskurtso hori are eta ulergaitzagoa da kontutan izanik datuak zein diren. Gaur egun datuak oso gordina dira, gazten langabezietasea uneko 40%koa da. 2008az geroztik gaztek kobratzen dituzten soldata errealak 25%a jetxi dira, batez bestekoan. Gaur egungo gazteak inoiz baino prekaritate gehiago pairatzen dute besteak beste 2010an eta 2012an egin diren lan erreformen ondorioz. Gaur egungo gazteak inoiz ez dute hainbesteko formakuntza maila eduki eta kalifikazio maila hain altu eduki. Eta orduan horrek erakusten duena eta horrek sor dezakena da generazioen arteko haustura. Chauvel politologoak berak Frantzian hori aztertu egin du eta gero ez da gehiago esaten du azken finean generazioen arteko haustura dagoela, alegia duela 30 urte pertsona batek lan munduan sartzen zuelarik zer nolako lan baldintzak zituen, zer nolako soldatak zituen eta gaur egungo generazioak zer nolako lan baldintzetan lan egiten duten lana daukatelarik.
eta ez daudelarik bortxatua kanpora joatera, azken finean, ba, etorkizunaren bila, horrek erakusten du, haustura bat dagola, elkar ez ulertze bat dagola, eta iruditzen zait, gizarte ikuspegi batetik, ez soilik ikuspegi enpresarial batetik, oso deklarazio arriskutsuak direla. Bai, egia esan, uste dozeko esan duzula, Feliz, nik ez dakit nola egin daiteke zen adierazpen horiek Gipuzkoako enpresen errealitate, batez bestekoen errealitatea eta gehiengoen errealitatea ezagututa horrek espaitu ordezkatzen, behitzat guk gehienok daukagun Gipuzkoar enpresariaren irudia, ez du inundik inora ordezkatzen, eta ez da hainbat eta hainbat enpresarioen irudia ere, ez da. Ez dakit beste alde batetik, nola egin daiteke zen, hain erraz kritikatu daiteke zen adierazpen lodi horiek. Eta azkenik esango nuke, bat etorri eta hemen esan diren gauzekin, nik uste du munduak aurrera egiten duela, jende gazteak zuziria hartzen duelako, berak uste duen eta dakien moduan, danok egin dugu gauza bera, eta oraingo gazteek ere bardin egingo dute, eta egiten ari dira, ba, Euskal Herria kasu honetan eta mundua orokorrean hitz eginda aurrera munduak aurrera egin dezan. Horrek austura ekartzen ditu alkar belaunaldien arteko ulergaitzak ekartzen ditu, baina munduak horrela ditu aurrera. Beti izan da horrela eta orain ere horrela izango da, eta Giberaldek ba, nik uste dut ba, bere adierazpenetan atzera egin beharko dukela. Josun Darizon, deskarrik asko gaur gauean gurekin izateagatik, eguzki urteagan, mila esker eta Felix Arreta, mila esker eta laizte detorri. Eta gauza bera, Adrian Zelaia eta Joseba Barandia erantzuei ere, ea datorren astean berriz ere elkarrekin egoteko aukera dugun eta elkarrekin aritzeko aukera dugun. Jaun Andreok, mila esker zuei ere izan diguzuen arretagatik, gogoreza zue bihar arratsaldeko lauak eta laurdenetan egun ere bezala zuen zain izango garela, seiterdiak arteko bidaia, egunak eman dituen gai nagusiak azpimarratzeko prest, eta dudarik ez dela datorren aste arte gauean, gauetan ikusten